galdetzen dira. Zeren, guk ez dugu mugarik ez ditugu ikusten. Beraz, Tupi Guarani dago Brasil, Kolombian, Peru, Bolivian, Uruguay, Argentina, Chile. Zen mendean, hasi zen txango berezi bat, Guaraniek egin zuten txango. Eta geritu ziren Brasilen. Han elkartu ziren Tupi indigen. Eta hor sartu zen, handik sortu zen Tupi Guarani, nirea. Eta gure hizkuntza da nahasketa bat. Tupi eta Guarani. Eta gauza batzuk antolatzen, interneten bidez, gabiz euridea botatzen, galdetzen, guk esateko, guk esan oso egunon, guk esaten dugu errenaka dauka, eta Brasildarrek esaten zuten ernaka dauka. Oso polita da prozesua, oso prozesu polita da. Elkar ezagutzen duguna. Sartu zen Peru gobernu. Tupi Guarani nirea da, nire lurraldean dago, beraz babestu behar du. Vale, perfecto. Bi iztegik da. Iztegi honeteko 40 urte eta 5 urte. Biak ondo dauz. Hau, ikasi genuen honekin, hau, paiz batek egin zuen. Paganontzat. Eta hau modernontzat. Ikaslentzat. Bai, ez polemika. Hemen agertzen da, claro, Eliz egin zuen Dios. Agertzen da Dios. Jainkoa. Mordo. Zeran esaten da Dios gure hizkuntza. Guk erdirik egin. Yara. Izena, Dios, Yara. Baina Yara guretzat da emakume bat. Yara ibaiak zaintzen dituena. Yara. Noski, Eliza emakume kanpo, eta bihurtu zen Yara, jainkoa. Dios. Eta tilindi, kampanintan, zer, gertatzen da. Gero. Claro, noski paganotza zen. Beste hitz bat, badago batzuk gero, edo polemik. Hemen gertzen da, emete da, izan, berdo tubi, zero estar. Hemen gertzen da, emete da, emete kurik dirua dago, bai. Baina, gehitu zuten, tener, eduki. Bai. Guk galdetzen genuen. Zein da diferentzia? Zergaitik, eta gero gehitu zuen, tener. Ez dago dirurik, ez badago dirurik, ez dago dirurik. Horrek ez du esan nahi, nik ez daukada dirurik. Diferentzia da. Eta sartu zen, hemen agertzen da, emete, no tener. Emete como tener. Eta alarma guztia piztu ziren. Tener. Eta konturatu gara, ez daukagu. Dirurik edo zen gauza, ez daukagu. Baina badago, herrian dago. Baina problema da guk ez daukagu. Beraz, bateko bere helburu, neologismo moderno.
Eta gertzen da beste adibide batzuk, diferente da, zer galtzen ari gara, eta zer irabazten du. Bai, baina iztegi polita modernua, putakaka, iztegi hau, zer ez dugu aportatzen. Hor dago, hemen ez dago, hemen dago beste modu bat. Amor ematen dit. Elkarrizketa honetan berriak egitako elkarrizketa nik uste dut ez korrana zela. Klar, ez frutuak ez baditut ikusten. Zartu zan Peruko gobernu. Bultzatu nahi dugu zure hizkuntza. Eta hasi zen audiovisualak egiten eta dirua invertitzen, baina dena gazteleraz. Hola, ez da bultzatzen. Oda bultzatzen. Feliz día del idioma nativo. Bai, del idioma nativo da gazteleraz. Ez da. Ez ez gurea. Ez la nuestra. Bai, la tuya. Gazteleraz, nire aiz, beraz, ez agur. Baina non bazara, zure ustez peruarra nazela. Baina nire ez da, nire hizkuntza, feliz día del idioma nativo ez da nire hau. Edo agurtu, nire hizkuntzan, edo ketxo zer nahi zuen hizkuntzan, baina agurtu, jatorezko hizkuntza bat zen. Bai, beti polemika sortzen, beti polemika sortzeko koteraino gaudela. A ver, ez duzuan ondo ikusten, ez burua. Eta zizanen, bideo bat egiten, bai kukameraz, baina izena bakarrik, kukameraz jai ezak izer, ibiltamako edete, huerta. Eta gero lekua, gora, dena gazteleraz. Baina, egin esfortzu bat, edo asmatu hitza. Kukamara ditama, vuelta kukamara ditama, nos vemos todos a las 3. Egin dezakezu, itzuli dezakezu. Beraz ez, badan ez da bultzatzen. Beraz, punto honetan ezkorran nazi. Bera, iniziatiba bakoitzen, gure iniziatiba bat gure poetzikotik, guk invertitzen dugu bidua, Euskal Herrian lan egin, eta kokamen herrian invertitu. Audiovisual munduan eta baina baldintza bakarrik dena kukamenaz. Naiz eta ez ulertu, naiz eta txartu hitz egin, baldintza bakarrik kukamenaz. Entzun dezara. Bai, eta hortan garbiz. Kukama bultzatzen, musika talde sortzen, audiovisualak egiten. Eta bideoko sortu zen iniziatiba honekin. Simple. Y ahora sí, señores, damas y caballeros, se inicia nuestro canto. El primer o la primera participante es Rita Marlene Paima Aricara. Ella viene desde el caserío Centro Poblado de Santo Tomás. Nos canta o nos interpreta la canción Tana Kukama. Fuertes los aplausos para nuestra primera participante de esta noche. Iti kukama sayang kika, iti kukama sayang kika, ipachikarara haikara, pachikarara haikara. Irapakatunchita awamido, irapakatunchita awamido, kamata minum pinasuikwa, kamata minum pinasuikwa. Nupuni surya tetano numuki, nupuni surya tetano numuki, inokamata inokakurutara, inokamata inokakurutara. Ikiku kamata yamkika, ikiku kamata yamkika, ipachikarara haikara, ipachikarara haikara. Harikaranu, hariramanu, manu yamanu, upina kukama pairanu. Harikaranu, hariramanu, manu yamanu, upina kukama pairanu. Iti kukama tayamkika, iti kukama
Para todos los videos se ha salido algo de poco. Eso anécdota bichia de poco. Seguridad turista yo atendí de le poco era usted pituste, no se polita y nada, pulsera que todo. Baina ez da apaitzeko ez da. Ez da apaitzen modu. Horrek esan nahi du, berak hil zen lagarto bat eta jantu da. Eta bere zurrekin egin zuen lepoa. Hau dira bere adina da azia bai. Bere adina eta berak jaten du. Hori da zaipena, lepokoaren zaipena. Ez da, krokodilo dandi, eta ez da. Jendeak erabiltzen du, apaitzeko. Ze polita bitu pultsera, baina zer esan edo pultsera. Zer gaitik erabiltzen duzu. Zeo zer beti zeo zer dago, hemen, bai? Eta heldu nahi zen punto netan. Azien. Ez badago zenbat, beritzela jakingo duzu, adina zenbat. Zenbat portako zu, kamera importa, ze ez du